Iker. Arratsaldeon. Bueno, larun batean, Gernikan, Euskadiko fitness txapelketa hau, Iker lasai aldago? Bueno, lasai ez, baina bai. Landa nahi hainde dau, así que oin disfrutetie falte da eta listo. Esan dugu, ez da zu Classic Physique kategorian lehiatuko zarela, nolako kategoria da edo zer baloratzen da? Hemen azkenien baloretan da gorputze osorik harmonia moduen. Bai goikoa atlie, zein bekoa hankak be bai baloretan diz. Gero azalduko den moduen beste parte hartzaiek, eurek ez da beko aldiek puntuetan, baina nire kasuen goiko eta beko aldien simetria eta dana azkenien konjunto baten begitzuten da gorputze osorik. Horrek esan nahi du, gerriz gorakoa lantzen duzun bezala, gerriz berakoa ere, lanketa desberdinak izango dira, ez da? Azkenin desberdina da, baina gombia harmonia bat ezin da izen apurat goiko aldi oso landut eta bekoak itxi edo alrebez. Azkenin tope bida balantze moduko bat tanien. Eta altuera eta pixu aldetik mugarik edo baldintzarik izaten duzue? Bai, hemen Gernikeko, Euskadiko txapelketan, por ejemplo, da, alturie badeko zuen bat 70, máximo 70 kilo alzu zenbon. Azkenin da, altura peso hor banatzen da, azkenin limite bat jartzen da, ez izeteko desproporzionau ebez. Esan dugu Classic Physique kategorian hartuko duzula zu parte hor, koreografia bat ere prestatu behar izaten duzu, Nola izaten da, nola hasten da, nola prestatzen duzu hori? Azkenien da, ez da mirrez dantza, ez diz pose desberdinak, musikigaz, azkenien koordin eta joatie eta jentiri transmititxe zure sentimentue. Azkenien ez da lehen egin duguzen moduen pose obligatorio batzu dauzena, zuk alzuz invente pose batzuk zuri hobetoen geratzen datzuzenak eta musikigaz apurat harmonia baten doazenak eta jentiek ikusteko eta transmititxeko zure sentimentue azkenien kirolari buruz. Ze musika izaten da normalean? Gu musika bat jarri dugu, baina ez dakite... Azkenien musika norberan aukeri da. Alda izen rock edo zer. Azkenien zuk elegitzen zu eta musika fuertia badan, orden movimientoak askarragoak egiten zuz, musika lenta badan, azkenien hori zuk elegitzen zuz. Ez dau, zarratute honek dauz bost eta bostetatik bat aukeratu bizu. Libre da hori. Eta larun batean ze asmo? Zertuaz, irabaztera, parte hartzera, esaten den bezala? Ni beti irabazten, gero paseko da, baina ez pagun apuntetan altu, eskara helduko altu inoiz, así que beti pentsetan irabaztie eta gero heldutzen dana helduko da. Baina goizen apuntetan magun beti gora maitzuko. Morrontza handia da kirol honetakoa? Entrenamenduak, jatekoa, lagunekin egoteko, ez egoteko? Bai, azkenien beti izaten dan moduen. Futbolien, por ejemplo, entrenamentu eta maitzezu eta gila libre deko zu urrengo entrenamentu arte. Hemen da, zuk entrenamentu maitzezu eta dietia dator. Zada, 24 ordu, 7 egun hastien. Ezin zu faie minutxu baten bez, azkenien hori noteitzen da. Por ejemplo, ingo zapatuen, zu faie bat zuzen 3 egun, azkenien notetan da gehiago eta arduen hori da disiplina eta konstante izetie bestela edo norentzako ez da egin dez mentalmente bastante gogorra da azkenien. Eta orain, elikadurari nola begiratzen diozu, nola ari zara zaintzen biegun barri, txapelketa bat daukazuelako, besteak beste? Nire kasuen behintxet, azkenien ez dut aldatzen asko. Bai aldatzen tena da, kantidade gitxi hau, azkenien piso bajatzen joan bizara, bai aztoten aldatzen da, alimentoan selekzioa, ez ezebez, baina azkenien kantidade gitxi hau eta betiko moduen. Baina bai, zuk esan zuen moduen, azkenien zenbat eta horbila hau heldu egune gero eta gitxiagoz jaten eta horrek ez du laguntzen, ez lo ez eitzeko, ez eskantzetako, ez entrenetako, ez ezebez. Eta jan zer, zehazki? Depende, nire kasuen, por ejemplo, arroza, oiazkoa, okelie, arrain zurize, berdura bai, fruta danetarikoa, baina kontroleta eta kantidadiek oso piseta, azkenien ez pagun pisetan ez dakigu zenbat gauzen sartzen eta zenbat kentzen bez. Zu nola sartu zinen fitnessaren mundu honetan? Kalera osona, azkenien ni arraunien egon itzen, 14 urtetik edo, 7 urte edo gonaz, eta lezino bate gaitxik rehabilitazioan sartu berri zen itzen gimnaziora eta azkenien guzanila, piketa, nau, bestie, eta holanik sartu nitzen gero eta gehiago guztetan, engantxe, ikesketako bai horren inguruen egin ebazen eta holan gehizun bat. Eta zer dago horragoa, arrauna edo fitnessa?
Ze arrauna gogorra da. Bai, bada. Depende, gauza bada, arraune da gogorra momentuen. 20 minutzu diz, biziko 20 minutzu txarrenak. Baina besti edazkenien psikologikoa ba, konstantia bada, egun osoa, urte osoan zier erreza bada, jaten zauzenien ez da binungo problemarik. Baina gozie pasetan zauzenien, loitzen zauzenien, azkenien ez tozu kentzen ganetik. Arraunien badakizu, azten da, eta 20 minutzura amaitzuen goda sufrimentue. Hemen da, bizer goze gehiago okingo dut, urrengoan goze gehiago, urrengoan gehiago, orden psikologikamente hau gogorra ba iruditzen azte, baina momentuko gauzi izango azan arraune kriminal. Zure ustez, fitnessa bizitza estilo bada, bizi filosofia bada? Ba, azken baten, bai, zuk oitxura batzu dekozuz eta horre jarraitxie moduen izango zan. Ja, kompetitzeko sartzen magaren, ja hor aldatu itzen da, azkenien sakrifiziz handiza bada, zuri behitzu izara eta beste ondoan dauen jentie gaitxik desprekupetan apur bat, zuretzako energi justoekin zauz azken egunetan, eta ja apur bat egoista izen bizara eta zure buru behitzuten hasi bizara. Eta nolako da zure egun arrunt bat? Ba, beti nik kuadrikula buenaz, beti itxot, iguala urtetan manazen nire ordutek izetetik ja galdu itzen. Eta ja aztenaz nervioso jartzen eta zeu ez, por ejemplo, gozaltzen dut, lanera noa, gero jaten dut, entrenetan jutenaz, 2 ordu, depende, segun toketan azten 2-3 ordu, gero ostara bejan, lanera joan, etxera afaldu eta hogera, azkenien beti berdin. Intentetot beti bardina izeten ez izteko, ez solte gero, hau falte dazte besti, beti bardin eta holan ez dago arazorik. Eta beraz, lehiaketa pasatzen denean, datorren astelenean, berriz ere disiplinarekin jarraituko duzu? Ba, seguramente urrengo aztien beste kompetizioa egingo dut, orduen ja zapatu barik, astelena barik domekan bertan, ja ostara dietara eta urrengo astebururako preparetan. Zein da zure helburua, zure asmoa fitness mundu honetan? Ba, azkenien Espainiako txapelketara eltxie, federazio desberdinetauz, azkenien federazio altuenan esango genuke, eta hor alik eta hobien eitxe, eta albagaren goitxi geratu, goitxi geratu. Eta zuk zer esango zenioke fitness munduan hasi edo ez hasi hor zalantzan dabilen bati? Fitness munduen sartzeko mundu osari gomendatzen txaz, azkenien osasunerako ona da, hartxe ohiturak entrenetako, ondo jateko, eta hori, baina kompetizio munduen sartzeko, geuzak ondo azenteta gonbidiz, bizitze ondo azenteta, eta gehizen bat burue. Ze holako dieta estremoak eta ohiturak sarratuek sartzen mazaren, trastorno alimentariak aldiz etorri eta hori ja ez da broma bat, así que lehenengo non hori galdetu zelan ikustez da zu niona sartzeko eta esaten batxun, bueno, ja sartu zara suabe eta azteko zenienaz hasi segiduen kompetitzen. Ni hasik eran fitnessera sartu nitzen, engantzenaz, apur bat azken urtietan, venga, kompetiduen dut. Baina sartzen mazeren segiduen, eta ni nahi do kompetidu 3 hiletan, kontuz, da nonon eskuetan jarri, azte mazaren buklien sartzen, hortik urteti oso gatsa da eta problema serio diz. Bueno, Iker, oso gomendio ona eman diguzu, eta azpimarragarria, buruarekin egin behar direla gauzak eta kontuz ibili behar dela. Hori beti.